Tuterekoa zara, ekain duzu izena, futbolean jaioa gelako berena. Telebista ikustea pirritxeta porrotx, beraien laguna beti maribotutx. Asko gogoko duzu kirola egitea, ta ez zaizu gustatzen purea jatea. Lai, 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 purea jatea. Lai, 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 purea jatea. Oso ondo. Venga, batera zuen. Oian izena duzu jaio Donostian, gerako politena zu zara gaia. Oian izena duzu aizara mimosa, gustoko janari duzu ta arroza. Gurasoen izena Raul eta Silvia, oiane omen zara oso lotxatia. Asko gustatzen zaizu korri egitea, eraikuntzak egiten posten da jendea. Kolore gustokoa arroxa daukazu, laguniko berena ekain izena du. Donostian jaioa oso pozgarria, Uxu edu arreba, bai maita garria. Bai maita garria. Asko maite dituzu baita aitona monak. Bizikletan ibiltzen zara mundiala, pedalei ematen indurain bezala. Makarroiak dituzu janiko berena, aragia alrebez janari txarrena. Kiro gustukoena futbola daukazu, txutatzen eta txutatzen gozartuko duzu. Lai, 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 gozartuko duzu. Lai, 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 gozartuko duzu. Zure lagun honena da mados maitian, eta gustatzen zaizu arroza jatian. Ipuin despegablea gustatzen zaizkizu, hiru txerritxoku metatxano gorritxu. Kolore gustukoa gorria da eta, oso gustoko duzu bai eskutaketa. Bai eskutaketa. Lai, lai, lai.
eta. Gurasoen izenak Ekain eta Ana, laguniko berena Martina izena. Gorroto janaria dituzu bilarrak, eta gustukoenak badira patatak. Badituzu laburte gelako altoa, eta etxean duzu dinosaurioa. Trailalalai, dinosaurioa, trailalalai, dinosaurioa. Xala guardia. Mira, es que... Maldoz duzu izena eta zura masonia, aitatxo duzu mik eta hispanoan. Arroza gustokoa duzu zuk oraintxe, gustora bizi zara Martutenen etxe. Trailalalai, Martutenen etxe, trailalalai, Martutenen etxe. Kolore gustukoa duzu zu gorria, marrazten oso ona zu margolaria. Bob Esponja gustatzen zaizu orain zuri, eskerrak eman behar zu Bob Esponjari. Janari gustukoa duzu zu karroza, espinakak ez dizu inoiz eman poza. Txerriak zuk dituzu ipuen gustokoak, beti kurrin egiten potol-potoloak. Trailalalai, potol-potoloak, trailalalai, potol-potoloak. Toma, bien. Jesus eta Lourdes dira zure gurasoak, Virginia du izena zure andereñoak. Zure lagun honena Manel du izena, Martutenen bizi da lagun politena. Kirol gustokoena futbola baduzu, saskibaloian ere onena zarazu. Trailalalai, onena zarazu, trailalalai, onena zarazu. Gurasoen izena Larraitz eta Martin, kirol gustokoena futbola da beti. Jolas gustokoena relojitoa da, hiru txerritxoekin oheratzen zara. Ainhoa eta Iara lagun hoberenak, biak Donostian jaio lehengusu honenak. Iara duzu izena laburte dituzu, ez zara ez izena, algara zarazu. Trailalalai, algara zarazu, trailalalai, algara zarazu. Rollo no.
Periférico. Badaukat lagun bat izenez Ainoa, eta gustoko daukat dakartzun txanoa. Zure lagun honen aiara izena, berarekin jolasten pasa duzu eguna. Ez zaizkizu gustatzen ezer espinakak, gustoko janari adira makarroiak. Jeronima da ama Felipe da gaita, baina ezaztuan ehor dagoela baita. Lai, la, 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 ehor dagoela baita. Lai, la, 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 ehor dagoela baita. Juan behar. Zure aita Juanjo da eta Maridoia, lagun asko dituzu ta zu osalaia. Abereak dituzu behiak ta zaldiak, txakurrak ta oiloak de baserrian denak. Iraitz eta udan edituzu anaiak, eta gustoko duzu jatea makarroiak. Urte dituzu ta ze handia zara, lagun oberenak bai gelakoak dira. Trai, la, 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 gelakoak dira. Trai, la, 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 gelakoak dira. Ez nahi dut. Ez nahi dut. Unas nire laguna da futbol zalea, langilea azkarra eta gozo zalea. Josune eta Inigo zure gurasoak, Enara eta Ane dituzu arrebak. Zure lagun honena Imanol izena, berarekin jolasten pasatzen daguna. Gustokoen programa pirritx eta porrotx, eta haien laguna beti marimototx. Musika gustokoa piraten aduzu, eta ipuin honena tximua zarazu.